ametsetan sartzen dira. Ordu batzuetan besterik ezpada ere, libre bizitzeko. Argatik izaten dira ametsak hain bizi. Egunak ez du oraindik argitu baina, oskarbi dago zerua. Lainotan ibiltzen ikasi dugu, baina ostadar urtua da zapaltzen dugu kalea. Oinpeak kolorez zikintzeko ausardiarik baduzu, oinpeak kolorez garbitzeko valentziarik baduzu, kolorez egingo dizu dantza bizitzak. Dantza egingo dizu bizitzak, kolore amargo bihurtzen baduzu. Eta egizu bidea gurutzerik gabe, tximeletek bezala. Hauxe da irrintzi dantza taldearen lana, hauxe da batez ere irrintzi dantza taldearen ilusioa,
eskerrik asko etorri zareten guztioi, eskerrik asko guztia posible egiten dutenei. Eta nola ez, eskerrik asko musikaria, ilusua da lako musikariak hementxe izatea. Dantza, elitzateke dantza alako musikari gabe. Aurtengo hause, datorren urtean gehiago 50. urte urtean.